Kaixo, Irene Caminos naiz, Trialeko txirrindularia eta hemen gaude Bideak Bike eskolan, nire bizikleta eskolan Belaunpan. Bueno, hemen eskolan ba, gehien bat trialeko ikastarok emate iteu, ez? Ba, azkenen triala kirol oso txikia dalako, inorrek edo jende oso gutxik ezautzeulako. Eta bueno, gehien bat nahi deuna da Gipuzkoa mailan zabaldu, ba, bai txikinak eta ez dianak hain txikik ba, ezautzeko zer dan kirol hau, ze oso desberdina da beste kiroletatik, eta bueno, azkenen trialak emate izun teknika hoi, ba, beste kirol batzuntzat baita oso onuragarria da. Eta urten ba, trialaz aparte baita mountain bike sartu deu. Ze bueno, ikusi deu teknika hoi, ba, baita mendin ibiltzen jendeantzat ba, oso ona dela. Eta bueno, jende askok eskatzeu, orduan ba, hoixe sartu deu. Bueno, Gipuzkoa mailan bi trial eskola bakarrik daude, gu gea bakarrak asten zehar klasek emate iteunak, eta bueno, hementxe ba, denentzat diteu klasek, txikinak 5 urte hauzka eta heldunak 16, eta bueno, gurasun bat baita animatzen dijoa, así que bueno, pixkanaka talde handigoa iten gaude. Zortez, ikasturten zehar hemen nago, denbora ukat klasek emateko hasten zehar, ze bueno, nire denboraldin puntu garrantzitsuna udaran izatea, eta udaran izateiteu munduko kopak, Europako txapelketa eta munduko txapelketa, orduan uztartzen ba, lagundu ditu. Bueno, eskola ideia orain dela 10 bat urte hasi izan, bueno, ni hasi nitzanen kirol honetan. Ze bueno, Gipuzkoa mailan etzeon inor triala itezunik. Orduan, bueno, hasi ginean laguntxo talde bat, ba, YouTubeko bideok eta ikusten eta gure kabuz ba Tolosatik kirola praktikatzen eta ezautu genuen mutil bat, beak triala itezuna. Eta bueno, beakin hasi ginean, ba asteburutan klasek ematen eta holaxe hasi izan, ba, gure lagunak guri ikusita animatu zian, probatu nahi zuten baita eta bueno, pixkanaka ba hor 5-10 hamarreko talde bat sortu genuen, gero pabelloi txiki bat utzi ziguten gure gurasun lagun batek eta hortxe hasi ginean, ez? Pixkanaka ba hoi obstakulok igotzen, jaisten, abertzertzan gehienbat ikasten zertzan triala, ez? Eta bueno, ikusi genuen ba, geroz eta jende gehiago animatzen hasi zala, ba, azkenen esan dutena, Gipuzkoa mailan etzeon inor klasek emate zituna, orduan bueno, ba, jendea ikusten gu aste ginala ba, klasek eta ematen ba, animatzen hasi zian, eta bueno, hola urte pasala, orain dela 2-3 urte, bueno, elkartu zitzaizkiten ia 30 ume, ikusi nun ja asko ziala eta ba, pixkanaka jende gehiok nahizula etorri. Eta bueno, orduan ja iritsi nintzen puntu batea pentsatu nula ba, eskolai beste puntu bat eman bar niola. Eta bueno, pabelloi hau hartu nun, gero negun hemen egotegea, baina udaran Tolosako kiroldegin atzekalden trialeko parke bat daukau. Eta bueno, udaran han ibiltzea, negun hemen, eta baita ba, txapelketak ite iteu, ba, azkenen, oi, esan detena, ba, jende gehiok ikusteko zer da nau, eta ba, pixkanaka gehiago zabaltzeko. Nik Donostiko EASO Politeknikoan ikasi nun, osasun larrialditako gradu bat, eta hor, bueno, nagore irakasleai proiektua azaldu nion, eta beak urrats bateko dinamizatzaileekin, Imanolekin harremanetan jarri zian, eta beak ba, proiektuakin lagundu ziten. Bueno, ba, eskerrak eman dizkien nola ez etxekoi beti ni laguntzeko prest daudela eta bueno, kasu honetan ba, EASO Politeknikoko Imanoli eta teknikai ba, azkenen bultzada handia delako hasi berri gean enpresei ba, laguntzeko.